Frontoi txikian ospatzen den zaporra pilota lehiaketaren lehen jardunaldia joan den astelenean jolastu zen. Emaitzak honakoak izan ziren lehen partidan, Teletxea Mujikak 22, Sainz de Astea Superezek 19. Bigarren partidan, Pagola Garmendiak 22, Cruz Bianak 17, eta hirugarrengoan Esnaola Uruzolak 22, Zabaleta Biain 5. Gaur asteazkena arratsaldeko 6etan, 7etan eta 8etan 3 partida berri izango ditugu, bigarren jardunaldikoak. Álvarez Esnaola Portu Katalina lehenengoan, Olaizola Uizi Larrañaga Zendoia bigarrengoan eta Arakistain Otamendi Aranburu Altuna hirugarrengoan. Bestalde gogoratu baita ere nezken pala txapelketa amaitzear dagoela, bihar osteguna uztailak 30 arratsaldeko 6:00 aurrera, kadete juvenilen arteko finala izango da, ondoren nagusien 3. eta 4. postuak erabakiko dituen partida eta amaitzeko final nagusia.